erabiltzen den historia oso famatu bat, ikusiko dugu. Ekintza hau, orain ikusiko duzue, eta ekintza hau harremanetan dago guk orain Euskal Herria Museoan daukagun nagusientzat gehien bat, erakusketarekin lotuta dago, bai? Hemingway eta Euskal Herria ditzen da erakusketa, eta horrek kontatzen da idazle Amerikarrak Euskal Herriarekin eukin zeban harremana bizitza osoan. Eta honekin lotuta, Hemingwayen inguruan hainbat ekintza egin duguz, urte danetarako edo publiko guztirako. Eta aurrentzako bai, Bizarrosperen historia kontatzen etorri dara. Bakartia baina danari mesede egitekoa. Esaten dabe, beran lonjan, bakizu, arrantzale beti daukaten lonja bat, ez da? Nontrenak edo beten dire. Beti atea zabalik egoten izan, edo nontzat. Sekula zelan kartel izarratzen. Inok lekuri behar eban, osuzen behar eban, antxegoan. Indalezioen lonja zabalik guztientzat. Naiz eta bera itxasotik izan, edo txokolate eroaten eban. Eta herriko jente guztia bazik izan, indalezio beti ukala txokolatea, gaztetxoak eta hau bat inatzu zen ezkien. Indalezio emoztezu txokolatie, indalezio txokolatea. Eta karo, txokolatea erazten bat, baina ensegiak bakabat inatzu. Urdin, ez? Merla ez? Metarrak zorrotu zen. Bueno, aurtik teria da. Rakak, beurdinak, eta oinetan, txokoloak. Txokoloak, txokolatetan zeko da ez da txokoloak. Txokoloak eta egurrezko enetako torpeak. Gaur egun txokoloaren antzeko da konizeti. Honek izango lirateke, txokolo modernuak. Ba, ez da? Erabiltzen ditzuela. Bueno, ondalezeri burratu jatzon, txokolatea, txokolo eta gordetea. Ordo txokolatea dut eman, txokoloa gordeta. Eta jente ez dut jatzon nien txokolate esker, hau txokolo eta dikatarat eman txokolatea. Claro, txokolo eta dikatarateko txokolatea ez izango txasu. Batzuk hartzen deben, beste batzuk. Izun dugu itxasontzire, neure zer esan barik, eta halako baten ez dugu esan ba. Abante! Arraun eta eun! Arraun eta eun! Abante! Arraun eta eun! Eta horizik berbak esan, eta ara nu? Berrepente, aurkitzen hazen.
bai ez dugu zagutzen kantu hori, baina gerora, izan kantu hori mundu guztian, ez da, Euskal Herrian bai. Alantze, jakin genuen denbora garrenean, zorginek noregun behar gure indalezio galerna ostean. Baina gaur egun indalezio, apur betriste dabil, zaharra da. Eta badaroaz, 85 egun, ezer arrantzatu barik. Eta ezer arrantzatzen ez dagoen arrantzali, da jentie berrizen hasi esaten, gindalezio balbeak jota dago. Balbea da arrantzalearentzat, eukileiken suerterik txarrena. Itxosora bere unzi ederre. Txapel, tximinoia, txipel-txapla, amorrotza, arpira botako dautzu, musikako urbaltza. Bai ez da, badakizu zer egiten dabe tximinoiak eta olagarroak ez da, erasotzen dautzen zer egiten dabe? Tinta bota, arpegira botaten zu ez da, tinta botza. Bega, bado. Txapel, tximinoia, txipli-txapla, amorrotza, arpira botako dautzu, musikako urbaltza. Begi handik arro luze, abila, igeria, ez dago errez esaterik, atzera laurrera, doan bega. Gaixo zer da, no? Kañabera. Hau ez da kañaberia, baina, bueno, gero ikusiko du kañaberia. Hau da tragola bat. Tragola, soizie. Honela zelan egiten dabe? Botatzen dago ardantzalea, tragola, sokie, eta martxan doa. Bai, holan doa. Bai? Atzetik daroa, dantilezke, eta aurrera doa. Eta beste arrainek ikusten dabenean, arrain antziko gauzi bat, joaten die, jare egiten dabe. Baina martxan doaz. Horreri izan diatzo xasan, edo kafean, arrantzatzea. Ezen, etorri arraina egin kemen, ez da? Zer esan dugu dara, hau, amuskia. Amuskia euskaraz karna. Edo beita, batuaz beita, Bernina guztialdeen amuskia. Eta amuskia jarri behar da, no? Amuan jarri behar da. Eta ez dut jarri behar amuan gure indalezio? Txipitzapel tximinoia. Antzeko itagoa. Txipitzapel tximinoia. Zeren zain? Arraintzarraren zain. Eta, turitalezen otrekin. Eta, beni bat, kainadera. Eta, arazan, itxarroten. Arrainen, noiz etorriko. Zer bat arraten dugu arrain bat egitorten? Batzutan gitxi, beste batzutan ezko. Eta beste bitxartien, halako xe kantu sar bat kantaten azizan. Ezagutzen duzu. Itxasoa laino dago, oraino, Baionako arraraino, nixu zaitu maitiago, arraintxua
ura baino, zautzen zuen eta, bai, ez da? Bai, lagundu kantatzen zuen, bestu zagutzen, venga, lagundu kantatzen, eta pasatzen ezagutzen. Itxasoa laio dago, alionako bagaraino, nixu zaitu maiteago, arantxua ura baino. Txau. Hirugarren eguna, eta ondino indarreziok, zekien arraina eguan hauia, ez eman arraina sekula santan ikusi. Zerako asamblez handia izan behar zan, ez da? Hala tiratzeko, eta hala hirugarren egunean ikusi eman saltu egiten. Txun! Urten eban arrainak, eta antziaz izan plan, eta hilioan. Baina, ikusten dozu ez duz, arazoa nabarmena da, ez da? Zein da arazoa? Arraina, itxasontzia baina handiagoa. Bai, no? Itxasontzia baina handiagoa da, ez da? Eta zelan erabaki eban, portura, karelean, alantz, atxikituta, ekartean. Gertu da, txeko zana. Eta gertu zanerako, zer ikusi eban? Arraina. Indalezioren, karelean, eskeitako arraina. Arraina ederra ganera. Dera baina handiagoa, iaia baina... Agertu ziren marrazo gehiago. Eta marrazoaren kontra ezin egin. Eta marrazoak, badakizu marrazoak odola usaintzen da benean, nara joaten dira, ez da? Eta lantzekoan ziren, eta bata etorri, beste etorri, urrengo etorri, atzeko etorri, azkenean. Badakizu zelan itxibiri gure, arraitzue? Arrantze behitu zen, gure arraina, indalezioaren arraina. Ez? Azurra, baina ez, burua, bustana eta azurra. Indalezioaren. Arrantze behitu zen, gure arraina, indalezioaren arraina. Ez? Azurra, baina ez, burua, bustana eta azurra. Indalezioaren. Astira lantze duzan, indalezio. Arraina bai arraina zurra bakarrik. Nahiko triste esaten da benduzala. Triste samar benduzala portura. Jente guztiak ikusi ebanean, ontzirako arrainaren zurra ikusten eben, baina ikusten zen arraina handia zela. Ez? Arrantzatua ebala, baina zelako arraina, nahiz da gero marrazoa jan. Gero jente hasi zan konturatzen, ondino indalezio arrantza behona zala. Izatekotan, hauen inguruan dauen arrantza behiko berena. Bukatzeko, ipuñeak zelan akabaten dire. Eta hor, hala bazan, edo ez pasan, sartu deizela, kalabazan eta uten deizela bizen. Bueno, batak inoko plazan, tena zer bat. Behartan eskuen.
historiaren persinu.